Ongi etorri Xaloa telebistara, gaur kontan ikusten duzun bezala justizia jauregin elkartuga, hemen Iruinen jakinen gainen zautean bezala zazpi baztandarren epaiketa bat da ematen hemen 19-23, eta gaur maiatzen 27 zazpi baztandarren deklarazioa eman bar da, badakizuenez zigor ekonomiko baten arriskun daudelako, eta nola ez bakartzel zigor baten arriskun berazonea bertatu Xaloa telebistatik ikustea eta komentatzea jendekin zertan dabilen epaiketa hau. Nola eta jagatu gara epaiketean akaberara edo. Ikusi da argiki egun hauetan zen izan den fiskalaren jarrera, izan ere behin eta berriz saiatu da talde antolatu batean akusazioa mantentzen eta liderazgo bat edo bilatzen. Hala ere uste dugu Guardia Zibilak eta Foruzaingoak nolabait ez diote errelato honetan lagundu, baina ez gara bat ere fio justiziarekin, izan ere justiziak berak badakigu zeren baiten artikulatzen den, eta justiziarengatik ere gaude zentzu batean hemen. Aipatu nahiko genuke baita ere Nafarroko gobernuaren jarrera salagarria dela ere, izan ere UGPA beraiek onartu zuten, beraiengatik gaude hemen, eta UGPA momentu batean ez balitz onartu izan, ez ginateke inoiz testuinguru honetara ailegatu izanen, beraz, uste dugu bertako politikariek ere ardura dutera epaiketa honetan. Gaur akusazioak zazpi herritarrek deklaratuko dute, beraz gure elkartasun guztia adierazi nahiko genieke haiei, eta espero dugu dena ongi joan dadila. Ikusi da haien errelatoa nolabait, behin eta berriz talde antolatu baten justifikazioa dutela, eta gainera ere indarkeria hitza erabili dutela behin eta berriz astelehenean nola egin zutela. Asteartean ez azkenean izan Guardia Zibilek edo Foruzaingoak ez diote errelatoretan lagundu, baina hala ere uste dugu argi eta garbi fiskaltzaren jarrera zein den, beraz, adibideak edo frogak ez badituzte ere saiatuko dira justifikatzen egoera hori, ez gara fio. Gaur gakoa, auziperatuen ahotsa adituko dugu lehendabiziko aldiz. Bai, guk behin eta berriz eran duguna uste dut ez dira sorpresarek izanen, ez ziren zazpi izan egun haietan kanpaldian egon zirenak, beraz uste dut guk defendatu dugun errelatoaren baitan solastatuko direla. Joseba Otondok 2015 eta 2023 artean Baztango alkate izandakoak nabarmendu du 2021ko apirileko aroztegiko obrak hasi zirela, sustatzaileak baimen guztiak behar bezala izan gabe. Otondok azaldu duenez inork ez zion jakinarazi Baztango udalari aroztegiko obrak hasiko zirela, eta hasi zirela jakin ondoren udaltzainak bidali zituztela, hori horrela zela egiazta zezaten. Horrekin batera Nafarroko gobernuarekin harremanetan jarri ziren egoera argitzen saiatzeko obrak baimenduta ez zeudelako. Ildo horretan gogorarazi du obren esleipen agiria kontratuen auzitegia baliogabetu zuela sindikatu batek labek aurkeztutako errekursoaren eskariz. Ukatu egin du Baztango alkatetzan aritutako Garbin Elizegik aroztegiaren aurkako oposizion buruzagitzarik izan zuenik, eta nabarmendu du proiektuaren aurkako mugimendu zabala zela. Ernesto Pratek 2021-etik 2024 Lekarozko alkate juradoak azaldu duenez ez ziren aroztegiko lurretarako sarbide guztiak ezi, baizik eta bide batzuetatik ibil zitezken obrak hasi ondoren. Azaldu du obren hasieraren berri izan zuela bizilagun batek jakinarazi ziolako makinak sartu zirela lur sailera, baina ez zekiela hortarako baimenik ote zuten eta horregatik jarri zela harremanetan Baztango alkatearekin. Ernestok azpimarratu du Lekarozko obren aurka egin zituzten elkartaratzeak agintaritzari jakinarazi zizkiotela eta modu baketsuan egin zirela, eta adierazi du ez duela inolako ezaitasunik Jose Marirekin. Ahotsakako kamerari batek eta Xaloa telebistako arduradunak adierazi dute Guardia Zibilak eta Foruzaingoak ez zietela eskatu aroztegian grabatutako bideoak emateko. Fiskaltzak eta akusazioek dokumentu froga gisa aurkeztu dituzten bideoiek eta institutu armatuak internetetik deskargatu zituen, bertze egiaztapenik egin gabe bezperan aitortu zutenez. Biek azaldu dutenez erreportajek egiteko batzutan aintzineko egunetako artxibo irudiak erabiltzen dituzte eta beraz ezin zuten ziurtatu auzian emandako irudietan guztiak epaitzen diren gertakarien lekuari eta egunari buruzkoak direnik zalantzari gabe. Asteazken honetanko saioan Elizondon destinatuta zeuden 5 foruzainek deklaratu dute eta protestan indarkerizko ekintzarik ikusi ez zutela adierazi dute. Hala azaldu dute personak makinen aintzinen eserita ikusi zituztela, baina ez zutela langileenganako mehatxurik edo irainik ikusi. Gaurko saioan ortzegunan akusatuek testigantza emango dute eta ondoren fiskaltzaren akusazioen eta defensen ondorioak aurkezteko bidea irekiko da.
Bueno, lehenbiziko arrami behar dugu bastandikan, nolako bastan nahi dugun, eta kontutan eduki behar da, bastango orografia eta klima eta denak kasuinez, abeltzantzak baduela pisu handia gure eskualdean. Gaur egun, pisu hori gutxitzen joan balima da ere, orainikan badu bere garrantzia eta horretarako dudik gabe lurrak izan behar dira. Lurra honitz okupatu dira, eraikuntza desberdinen gatikan, izan komertzioak, izan etxe bizitzak edo beste zerako eraikuntzan gatikan, eta ez dugu nahi edozein gauzen gatikan lur gehiago kentzia. Horreri, egite behar diogu, arauztegiko proiektua, irregulartasun beteriko proiektua izan dela hasieratikan. Orain dela 20 piko urte hasi ziren proiektu horrekin nolabait lanian, kalapita sortu zuen lehenbiziko momentutikan, bideak itxi ziren, Lekarrozko herritarren artean ere zatikitak eman ziren, eta gero arauztegiako enpresak, oraingo enpresak hartu zuenean, proiektu guretako trakes bat aurkeztu zuen, eta horrek oinikan gehiago ere zaildu zuen elkarbizitza eta herritarren errespetua. Horren antzinean, herritako bazango erakundeak, nola batzar nagusiak, nola udalak, gaitzestu zuten proiektu hori bertan bera usteko erabaki zuten, eta egitzen batez ere Lekarrozko herritarren artean batzarra bat galdetuz proiektu horreri buruz, herriako 180 gehiok errantzuten ez zutela olako proiekturik nahi. Eta baztango batzar nagusiak errespetatu egin zuen erabaki hori. Gero etorri dire, Nafar gobernutikan esku hartu dute, hasiera batean UPNek, geroa baik babestuz, eta azkenikan PSNek ere nolabait horrekin segituz. Hau da, ez onartzeko baztango instituziek onartu dutena, udalez gaineko epe bat izendatu zuten, eta orduan erabakiak gelditu ziren baztandik kanpo. Nahiz eta proiektu guzia baztanen barne-barnean, ez dio inolako beste udalerriri eragiten, baina hori izan zen Nafarroko gobernuko erabaki politiko trakes bat, engatxezgarria, eta hori ere salatu beharra da. Eta azkenekoan, jende multzo bat elkartu zirenean, oraindikan ere lege zenbait arlon falta zuten proiektu bat eraikitzeko, enpresak sartu zituen bere makinak, eta bastandar multzo bat elkartu zen lekuan, nolabait modu errespetagarrian, modu duinean eta modu zibilian, galerazteko lana horien aurrerapena. Eta gero etorri da, enpresen aldetikan kriminalizazio akusazioa. Inondik ere ez daiteke onartu golakorikan, guk ez dugu inondik onartzen, babesten dugu zazpi auzipetuak, babesten ditugu, eskatzen dugu horiendako bakarrikan onartu daitekeela absoluzioa, eta hori da eskatzen duguna. Proiektu honek nolabait ere bastandarrak zatitzeko arriskoa badago, eta bastanen, orain dela 40 urte, bai sufritu genuen zatiketa bat, eskuinak intzuen ikastolaen kontrako jazarpenagatikan, eta 40 urteen buruan ikusten da, jazarpena harek etzula balio, bakarrikan sortu zuela bastandarren zatiketa, eta guk ez dugu olakorik nahi dugu leku guztikan bastandarrak errespetatzea, bastango instituzioak errespetatzea, eta bastango lurra errespetatu eta defenditzea. Eta horrengatikan exigitzen dugu zazpi auzipetuen absoluzioa. Hemen gaude, izugarria itzun zaigu olako historiarekin, auzipetuak izatea, olako kondenak eskatzea, olako isunak, lotsagarri. Desobedientzia zibila zilegi eta hor herrialde guzia, inguru bastan guzia kontra dago,
proiektoren kontra dago, eta hor egon ziren kanpin denda batzuetan, eta horre gotiagatik olako hauziaz, nik ez dakit, enpresa baditu, interesa berezia. Nik uste dut, 43 milioi horiek kobratu nahi ditula hemendik edo handik, asfaldi dabil historia honekin, eta, bueno, da, netzat lotxagarria. Gaur egun, eta gaina talde terrorista ez dut ulertzen. Gaur egun Palestinakin, jendeak ez du ezer esate, bueno, gu bai, beko jendeak esalten dugu, eta egun ari gara protestan, baina beste ez dut ikusten zer egiten nahi den, eta horik ez dira terroristak. Bueno, eske dena dela, lan aimarra dugu, ze ezin dugu hola jarraitu mundu honetan, da, pasada bat. Holako historiak egon behar dugu, nik uste dut herria, babestu behar dugu gure lurra, ze horra adibidez bastanen lekarozen 350 biztalekin, holako eraikuntza inbarra, hotela, lujo, zertarako, turistak erakartzeko, berez etortzen dira hori gabe, hainbeste lujo hori gabe. Batzu etortzen dira kanpin denda edo beste gauzetan. Eta horrek zer suposatzen du, lurra guztiak garestetzen dira pila bat. Eta bertako jendea biztaleak nora joan behar du bizitzea. Eta hori gaina, hainbeste pisu 300 piko zertako dituzte, ze bastanen badago hainbeste pisu utxik daudenak, bastanen. Ez dute behar, 130 piko daude utxik. Ordu zertako, eta horietatik badire pila bat, batzuk bigarren bizitza dutenak, adibidez, Gipuzkoatik edo beste lekutatik joaten direnak, uda pasatzea edo porra pasatzea. Orduan, nik uste hori moztu behar dela, eta gaina leku hori da lurra lantzen duten jendea eta hori denak entzema dute hainbesteko lur zaila, hainbeste hektarea, 46 uste direla orotara, gaina hor udalak badu parte bat, eta beste zea batzuk ere bai, nagusik ere bai, eta orduan, hori kentzen badiozu hori, non imar dute lana, zene dut, bazarriko lana eta hori. Eta nik uste zaindu behar dugula, gainera beti ari gide kanbio klimatiko eta arroio guztiekin, eta holako irakuntza nik uste dut galazi besteik ez dute egiten. Diru asko gastatzen dute goian daudenak, baina gero azkenean ez da ezer egiten hortarako. Beti beko jendeak egiten dugu horretarako zerbait, edo basurakin, edo hainbeste gauzekin. Zaiatzen gara, hori servizio publiko gibitzen da, hola, baina beste batzu berdin zaie. Orduan, etza da, lortxagarri eta benengo gara, babesten, lurra babestu behar dugu. Lurra gabe gelitzen magara, adios. Aroztegia bezalako proiektu eta pelotazo urbanistiko honek gorpuzten du, etxebizitzaren auzian ere bai, turistifikazioaren eta turismoaren negozioaren aurpegirik gordinenetako bat eta latzenetako bat. Bastanen bertan 1.800 gora etxebizitza, huts eta bigarren etxebizitza dauden bitartean eraiki nahi dituzte 228 bigarren etxebizitza erresidentzial, eraiki nahi dute luxuzko hotel bat eta eraiki nahi dute golf zelai bat. Uste dugu honek erakusten duela turismoaren negozioaren eta etxebizitzaren negozioaren aurpegi gordinena eta hori gorpuzten duela, beraz hemen egotea dagokigu. Eta baita ere, noski, mugimendu politiko eta mugimendu sozial ororentzako izugarrizko mehatxua eta izugarrizko mehatxua gorpuzten duelako epaiketa honek berak, hain zuzen ere sartzen du aurrekari bat oso arriskutsua dena dozein mugimendu sozialentzat, eta hori salatzea dagokigu. Laburra izango naiz, auziperatuei elkartasun osoa adierazi nahi diegu eta beraien berehalako absoluzioa eskatzen dugu. Aroztegiko proiektua ingurugiroa suntsitu eta gutxi batzuen poltsikoak betetzeko proiektua da. Baztango herriak behin baino gehiagotan bere desadostasuna adierazi duen arren, haiei entzungor egin eta aurrera eraman duten proiektua alegia. Hala ere, Aroztegiko proiektua gelditzeko borrokatu zutenen kontrako epaiketa hau ezin dugu modu isolatuan ulertu. Izan ere, burgesiak munduko baliabide eta bazteroro bere etekin ekonomikorako merkantzia posiblea baita. Bide horretan, oztopo eta desioen aurkako adierazpenak jazarpenaren bitartez deuseztatu eta gainerakoak diziplinatzeko ikur gisa baliatuko ditu. Horrela uler daiteke soilik 7 baztandarrak talde kriminal izatea leporatuta epaitzea. Tamalez, hau ez da azken urteotan ikusi dugun kasu bakarra. Gure begien aurrean ditugu mugimendu politikoen kontrako milaka eurotako isunak. Marienia proiektuaren kontra borrokatu dutenenganako jazarpena, Palestinaren aldeko borrokak pairatutako errepresioa, eta aurrerantzean horrelako gehiago jasango ditugulakoan gaude. Kapitalismoak urteak daramatza krisian murgiltzen, eta gutxinaka horren ondorioak sumatzen gabiltza arlo guztietan. Baita ingurumenarenean ere. Horren bestez, Euskal Herrian
burgesiak bere irabaziei eusteko martxan jarritako proiektu txikitzaileen eta luxuzko proiektuen kontrako borroka oro kriminalizatua eta jazarria izango da. Euskal Herri langileak aurrera daraman gainontzeko borrokekin batera. Horren aurrean, Frantziar eta Espainiar estatu kapitalistek mugimendu politikoen aurka aurrera eramango duten errepresia hori aurre egiteko bitartekariak sortu behar ditugu. Baita, Euskal Herrian horrelako gertakariak isolatutzat jotzeari utzi eta osotasun baten baitan ulertzera zein borrokatzera igaro ere. Zentzu horretan, amnistia izan behar dugu iparorratz. Soilik amnistiaren eskutik gaindituko baita Euskal Herri langileak bere askapen borrokan pairatzen duen jazarpenaren gaindipena. Soilik horrela lortuko baitugu Euskal Herriko nazio zein klase zapalkuntzari bide eman behar dien independentziaren eta sozialismoaren erdiespena. Eta soilik horrela lortuko baitugu Euskal Herrian inguru giroa suntsitzen duten luxuzko proiekturik ez eraikitzea. Beraz, hemendik Iruñeko epaitegitik gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu epaituak izaten ari diren 7 baztandarrei. Baita, Euskal Herria zapaldu eta suntsitu nahi dutenen aurkako borrokara batzeko deia luzatu ere. Gaurkoan ere, Ernai Gazte Antolakundetik epaitegietara gerturatu gara Aroztegiko gure kidei elkartasuna eta babesa adierazteaz gain, kasu hau herri burujabe baten aurkako epaiketa dela argi uztera. Maiz erran dugun arren, gaurkoan ere ozen erranen dugu ez direla 7 eta herri bat garela. 7 baztandarren kriminalizazioa Arostegiaren proiektuaren kontrako borroka gelditzeko beste saiakera bat da. Alegia, turismo proiektu basatiaren kontrako borroka gelditzeko bertze saiakera bat. Eta noski, baztandar honitza eta erabakia ukatzeko bertze saiakera bat. Garrantzitsua da mahaigaineratzea ere, 7 pertsona hauek auzipetu izanak ez dela kasualitatea. 100 lagunek parte hartu genuen kanpaldi batean 7 pertsona auzipetu izanak militantzia politikoan eta herri mugimenduan parte hartzeagatik epaituak izaten ari direla argiki adierazten du. Gazteria kriminalizatu eta gukik hiltzeko saiakera bat da hau. Beraz, beste behin ere, Ernaitik gure elkartasun osoa adierazi nahi dugu auzipetuei eta argi utzi nahi dugu lurraren defentsan eta Euskal Herria sozialista eta feministaren borrokan gazteok lehen lerroan jarraituko dugula. Bueno, Gazka Oteizakin elkartuga hemen ikusten du aste guzie pasatu dozola hemen zerbitzatzen jendei zerbait ematen bai hau apoiatzeko nola bat denan arten itxeko kontatu pixkoat pentsatzen dut zue hon izan dut zinela akampada hortan nola sentitu zinu lehenbiziko momentu hoitan eta nola izan bizitzen bai denbora hau pasatu ondoren hemen epaiketan aurren. Bai, akampada hon egon ginen eta lehenbizko momentu horiek egia da indarrare bai, ze azkenean elkartu ginen jendea eta momentu politak izan ziren, zertaz, benpin kusi zen jendean borrokakin lortzen altzela obra batzuk gelditzea, obra injusto batzuk gelditzea. Bai. Lorpen hortaz hitzekin oso zer uste dozo eman diola borrokake bai herri mugimendu honei azken finen herri batu delako honen aurren nola ikusten oso dela borroka hoi edo zer eman dola nola bate honek? Bai, alde batetik ilusioan ikuste dut, zertaz gauzak lortzen aldirela borrokatuta, eta bertzaldetik desilusioa, zertaz bertzaldetik olako lekuetara aietzeko arriskoa dago eta gainera olako akusazio zentzu gabekin. Bai, hoxea. Bueno, alare bidegabekeri honen aurren ikusten du herri guzi bat elkartu gala eta zueke bai olako ongi etorrikin bai hartzen duzuela jendea eta segun nola bate bai borrokak aurrea seituko duela eta lortuko duela eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, guain kontan Antxon Laurnagakin elkartuga hemen auzipetu baten anaia da oso bertakoa da eta beraz oso barrenen aida bizitzen eta pixko bat galdetzea nola aizan bizitzen arazo guzi hau, nola damakizon aste guzi hau? Hemen juzgadoen aurrean, epaiketetan edo epaiketen edifizio aurrean zaudenean, beti harritzen zara nola iritsitzen olako situazio batera edo olako momentu batera, ez? Eta gainera oraindik harrigarriagoa familiar bat barnean izatea. Eta hor, egia da momentu honetan lasai gaudela, gure anaiak eta auziperatuak lasai ikusten ditugu, orduen momentuetan lasai gaude, eta gero ja aste hau bukatzean, egia da sententziaren esperoan egotean, egon gara pixka bat nerviosoa. Eta nola damakizo nola bate ikustea zer pasatu den eta zertan dauien eta ebai ikustea zer deklaratu den eta guain arte ze mezu zabaldu dien ebai hemendik? Egia da ez dela errexare
balorazio bat ateratzea, ez? Egon dira egun hobeagoak, egun txarragoak, orduen hoixe, momentu honetan ez da errisa balorazio bat egitea, baina bueno, sensazioa ez da txarra, nik uste motibatua gaude, nik uste dugu gure auzipetuen alde ateratzen aldela sententzia hau, eta bueno, horrek pozik mantentzen digu. Berpostasun horrekin segitzen du, gure bai badakigu oso alde gaudela eta esan duten bezala denak batzen ari gala elkartasun hontatik, eta bueno, Antion eskerrik asko, eta bihar eta heldu den honetan ze pasatzen den. Oida, mi esker zuei. Bueno, Gorrita Urepeleko jendekin bai elkartuga ikusteko bai nola mugak azken finen superatzen ditun eta nola jendea elkartzen dene bai eunotan Iruñea etortzeko nola bizitu duzu zuek hau? Hori nik hasteko momentu zuhunetik, egia da gaur egun gainera Baionan biziniz eta aski frustragarria zen sareetan bakarrik segitzea, mugimendu eder guzi hau. Orduan eskertzen da animatzea jendea eta autopartekatuz unaino etortzea eta alden maneran sustengo pixka bat ere erakustea. Asko eskertzen da, zeatik batu zinetean borrokakin nola bate, zerk ematzi zuen protesta iteko gogoi? Azken finean ikusten da Aroztegikok ez duela bakarrik bastan onkitzen, baizik eta Euskal Herri osoa, eta Euskal Herri osoan ere beste borroka batzuei dei egiten diora, edo pixkat batzeko aitzakia horrekin ere bai jingirela, adibidez Marienia edo Guggenheim bezalako proiektuak ditut buruan hor, eta gogoa, lujan defendatzeko gogoa, eta ondorioz borrokara batzeko ere bai gogoarekin etorri gira hona, bai. Argi da nola bate Euskal Herriko testu inguru zapaldu honekin zer ikusi edon borroka bat dela zuek ongi jakin duzuen bezala beste hainbat adibide bai okurtza ezkiulako zuek. Ustez mugimendu honek nola hartzen do parte Euskal Herriko testu inguru hortan eta ez bakarra bastan kaltetzen dolako baizik eta esan duen bezala toki guzi hontan, ez? Hori da, biziki unkigarria izan zen hemen Iruñeko manifa izan zeran, ikustea justuki Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo ze sarea baden egiteko, eta gaur egun uste hortan dela soluzioa ez, indarrak batzea, saretzea, eta nola ez, Gorri Urepele eta bastandarrak auzoak izanki, oino gehiago elkartu eta elgarri sustengo bat erakusteko parada dela ere bai. Bueno, eta azkenen ja nola bat mezu bat emateko ere bai jendei animatzeko bai elkartze hontaten ekiten dulako borroka hau zerbait esateko? Animatzea pixkat jendea unat etortzeko, pixkat lujaren gaia edo defentsa ez dela nola egan bakrik baserrian bizi den jendearen gai bat, baizik eta ustut bakotxak behar dugula bere ganatu defentsa hori, eta pixkat ondorioz ona batzeko deia ere bai zabaltzen alduko. Bueno, eskerrik asko mezungatik eta zertan joaten den gaurko une. Markel Adinekin elkartuga hemen elkartasun komiteko kide bat da eta berake bai oso bertatik bizitu do borroka hau, badakigu 2021 edo aurreago hasi zinetik igual gazte xamarrek ginela hor borrokan batzeko, baino zertaz sartu zinen hontan, nola bizitu dizozuk hau? Bueno, uste dut gehienak bezala lurraren defentsan edo gurea dena defenditzeagatik 7 pertsonak kartzelera eraman nahi izatea idurtzen zaitelako kriston ere okeria, eta horregatik pixka bat, eta gero ere uste dutelako ez duela inolako zentzurik Aroztegiko proiektu hau aurrera eramateak, ze uste dut proiektu honek ekartzen duela lan baldintzak askarrak, erraten diguten arren horrek lanak harriko zuela, lanak ez du balio edo zein preziotan ekartzeak, Euskara gure hizkuntza denean uste dut ere horrek zapalduko zuela gure hizkuntza eta beraz gure kultura eta gure ingurua, eta bertzulatetik argi eta garbi lekaroz eta bastan xeatuko zutelako. Beraz uste duzu arlo guzioik nola bate bastan kaltetzen duela, ez? Bai, argi dago ez, bastanen turistifikazio masibora bultzatzen duen proiektu bat da, bastango inguruak xeatzen dituena, bastango antolamenduan hasiko zuena. Eta nola da makizo afera guztiago ez dakit badozon pixko bat kontatzeik nola bizitu dozon? Bueno, ez dakit nekez, baina, resistentziatik eta injustizia hau salatzetik gogor eta atope. Atope hortan seituko du Markel, eskerrik asko denbora hau ateatzeko gure gutaz eta guregatik, eta lortzen duen borroka honekin irabaztea seguro nagoela baiet. Bai, bil eskertzu.
Bueno, beste kide batekin elkartu elkartasun komiteko beste kide batekin, Oier Urrutia bai hasieratik oso bertan mantendu dola arazo guzti hau, eta nolabait galdetzea zure ustez borroka honek zer erakutsi don eta zer eragin don gizarte mugimendu honen barne? Bueno, erakutsi duena uste dut da lehen mailako borroka bezala jarri duela adibidez lurraren defentsa, eta nolabait gizarte hiperrazeleratu honetan galdugu nolabaiteko konexioa lurrarekiko, baina egin batean gurea dena defenditu behar dugula, eta edozein momentutan emantzat duguna edo desagertzen aldera, ez? Orduan zentzu horretan jarri du fokoa lurraren defentsan, eta ere bai uste dut gaineratuko nuke nolabait garrantzia eman diola ere borroka intergenerazionalari ere, izan ere 20 urte baino gehiagoko borroka da, eta bitarte hortan jende honitz pasa zentzu hortan borroka horretatik, eta nolabait jakin izan dugu erreleboa hartzen ere, eta hori uste dut ere ohorezkoa dela. Nolabait igual beti bigarren planoan bezala galtu da lurra defendatzea, eta nik uste honekin, proiektu honekin, eta bueno, bai Oitoi Zurdai bai, eta beste zenbait adibide daude nolabait hori gainetik jarri dela, ez? Bai, eta bertza adibidea da orain nolabait lurrarekin nahi dutena egin nahi dutela, ez? Eta uste dut dagokiguna defendatzea arrazio importantea dela, ez? Behin lurra zapaltzen bada edo behin edifikatzen bada, ez dagoelako atzera bueltarik eta ez dagoela atzera bueltarik, bai. Bueno, Oier eskerrik asko eta berzertan bukatzen don honek. Bai, ez da deus. Bueno, ikusi duzuen bezala ez die zazpi bastandar baizik eta herri guzi bat ga, denak elkartzen gaion arazo guzi bat da, eta horratik batu barga borrokara gaur esperatuko du ze pasatzen den deklarazio ondoren, eta bueno, beste tartetxo bat ere bai esperatu barko du ikusteko borroka hontan zer dagoen, baino ja ikusten da hau irabazie dagoela denangatik, denan elkartasunengatik, eta badakizu hemendik beste behin absoluzioa eskatzen du zazpi bastandarrontzako.